Erai pe cuima. Esca eri tamaka. Mare te pa cumeța maragaya kana. E cum cuași. Ritamon cuarecica. Tana zeta yumi awa tawaka. Maragaya kana yumi tawaka. Maragaya kana amuze ta ini tawa. E cum cuați. E cum cucama na zeta cumeța. Demande sawa, demande awa. Rikwa tanupi kiaka upi kiaka yukaka. Uepe tawa yumemira. Egunon Euskal Herria. Kukama herriaren zeme bat naiz ni, Peruko Amazoniako jatorrizko herri bat da nirea. Nire herria pobre dela esaten dute, baina pobrea zer da? Zer hoste da pobrea? Gure iztegian olako hitzik ez dago, beraz, asmatu behar izan genuen hitz bat pobre esateko eta pariatzu hitz bat pariatzu hitza sortu zen. Noski, gazteleratik paria hitz hartuta. Orduan, zer da pobrea? Pariatzu. Arrantzan ez duen egiten, pariatzu. Horturik ez duena, pariatzu. Eta sorte txarra daukana, hori da pariatzu. Baina inolaz ere dirurik ez duena. Dirua hori da kapitalismorekin etorri zitzaiguna. Azinaz, Kukama, eskerrik asko, itzur baki. Hasi naiz Kukama zaharrek esaten zuzen zuten esaldiarekin. Mare tipa kumitza marakaiakana. Hau da, zer kontatzen dute jaguarrek? Guretzako jaguarrak kasu batzuetan mehatxoak dira. Eta nortzuk mehatzatzen dute gure herria? Petrolerak, madererak, farmazeutika eta noski indigenon kontra dauden legean. Hauek dira mehatxuak. Peruko Amazonia 50 etnia baino gehiago bizi gara. 50 jatorrizko herri ezberdin, bakoitza bere hizkuntza dauka. Bere hizkuntza zapaldua, minorizatua, baztertua, hauetariko bat nirea, Kukama, adibidez. Mendeak pasatu dira Amerikako herriak inbadituak izan zirenetik. Itzaileak etorri ziren gurreria, noski. Zapaltzera, lapurtzera, eta bar, zue, ondo dakizue. Gure jendeak abatzera eta gure kosmobizioa, dino, gure mundu ikuskera zapaltzera. Hala ere, biziri jarraitzen dugu. Gero, kautxeroak gure herri etorri ziren. Bai, eta guk ere, gure bel epok izan genuen. Dino, guk ez, haie kautxero bai izan zuten bel epok. Guretzako izan zen garai beltz bat. Gero, madererak eta petrolerak agertu ziren. Eta hauekin batera kolonoak, trafikanteak, merkatariak. En fin, gure oiana saltzen hasi ziren. Hasi zen, oianaren deforestazioa eta ibaien kutsadora. Herriko jendea hiltzen zen, eta ez genekien zergaitik. Orain bai, hogeta bat garren mendean frogatu dute odolaz merkurioz beteta dekogula. Txamanek uste zuten hau zorginkeria zela, madarikazio bat. Baina gaur egun ondo dakigu merkurioa minbizia sortzen duela. Eta horrek hiltzen gaitu, ez madarikazio batek, eta hori dena Peruko gobernuaren oniritziarekin. Zer da Peru, zer da Kukama, eta gu peruarrak izan baino lehen Kukama ginen, eta gara. Tana tzeta tzaua kakiri, eran kakiri muki, tana tima kumitza independentzia, tana kumitza tzaua kakiri. Guk ez dugu hitzik independentzia esateko. Baina bai, askastasun esateko deko guitz bat. Hau da, tzaua, libre, arima, biziri dagoenaren itzala. Hori da tzaua. Horregatik guk Kukamok ez dugu independentzia eskatze. Zuek bezala, guk tzaua eskatzen dugu. Tzaua kakiri, bizitza libre bat. Eran kakiri, bizitza on bat. Gora Euskal Herri librea. Oh!
hau bukatzeko ninguima edikan iritama upinan, uikaritama gorerriak! Eta ikasko, kutio, kutio.